proiektu beristatzailea. Bateratze lana. Oinarrizko konpetentziak lantzeko proiektuak dira. Zer dira? Zu gauza bat dakizu, adibidez batzen. 2 × 2, 4. Badendaz bat eta dakizun hori erabiltzen duzu. Gauza bat da jakitea eta beste bat dakizuna aplikatzea. Egia, batzuetan ikastolan gauza bat ikasten dugu eta denara joaten garenean beste gauza bat egiten dugu. Ongi, baina zein da gehien gustatu zaizun proiektua? Gehien gustatu zaidan proiektua, lehenengo adinetik 3. adinera. Proiektu horretan Bianako Zaharren egoitzean emanaldi bat prestatu behar genuen. Txau bat! Txatxan! Baina ez pentsa jaia antolatzeak ez duela lanik. Oso gauza serioa da. Proiektua gauzatzeak eduki ere fase batzuk ditu eta. Eta autoebaluazioa. Fase bakoitza bukatutakoan hausnarketa egin behar genuen eta gure lana baloratu. Lehenengo eskutitz bat idatzi genien, Zaharren egoitzako monjei. Ni joango ginen eta zer egingo genuen esanez. Eta gero, denon artean zuzendu genuen. Estimado director, somos los alumnos de cuarto y quinto de primaria de la Ikastola de Viana, Erentzun Ikastola, y vamos a hacer un proyecto que es de la primera a la tercera edad. Para animar un poco la fiesta, hemos pensado en ir a la residencia de ancianos, hacerles canciones, bailes, teatrillos, etc. Eta gero autoebaluazioa egin genuen gogoratu. Gero, 3. adina Bianan aztertu genuen. Gurasoei eta aitona amonei hainbat galdera egin genizkien, eta informazio guzti hori laburtu ere. Nik ez nekien aitona amonek hainbat arazo zituztela mugitzeko, ikusteko, entzuteko, ez nintzen konturatzen. Eta nik ez nekien nire irakasleari denbora pila falta zaiola jubilatzeko. Eta gero autoebaluazioa egin genuen gogoratu. Ondoren, denon artean taldeak egin eta ikuskizunean zer egingo genuen erabaki genuen. Musika! Dantza! Antzerkia! Gero ordenagailuan taldeka gidoia idatzi genuen. Google Drive erabili genuen horretarako. Gidoia denon artean zuzendu genuen. Eta autoebaluazioa. Kartel batzuk prestatu genuen. Eta autoebaluazioa. Entsegu batzuk prestatu genituen Google kalendari erabiliz. Eta behar genuen guztia taula batean jaso genuen. Eta autoebaluazioa. Gero emanaldia egin genuen. Somos los alumnos de cuarto y quinto de primaria de Erentzun Ikastola. Y hemos venido a haceros un festival con muchas actuaciones. Hola, buenos días, somos los magos y ahora que los realizarán. Como mañana es su cumpleaños, se lo voy a comprar. Y esto ha sido todo. Esperemos que os haya gustado. Un saludo de cuarto y quinto de Erentzun Ikastola. Baina pentsa, gure irakaslea dena puntatzen ari zen. Ahotsa, irrifarrea, toinua, begirada. Eta autoebaluazioa egin genuen. Emanaldia bukatu eta gero, aitona amonekin egon ginen denboratxo bat. Ilusio izugarria egiten ziren aurrak ikustea. Bukatzeko irakasleari egindako lan guztien bilduma eman genion. Baita autoebaluazioa ere valorazioa egite. Oso polita izan zen. Asko baina interesgarria. Oso ondo pasatzeaz gain gauza asko ikasi genituen. Orain autoebaluazioa egin.